Euskal eragin etorkizunaz hitz egiterakoan nahitaezkoa da baita ere kanpora begiratzea. Orduan, referentzia pare bat emango dizkizuet. Zuzen ere, eragin etorkizunaz hainbat jendek hitz egin du, jende mintzatu da. Beste Tom Rosenthal da Pew Research Centerko buru goietako bat, Ameriketako estatu batuetako pertsona oso ezaguna, eta baita ere, aipagarria da BBC-ko kazetariek duela pare bat urte egindako txosten bat, ehunka kazetariren artean, ehunka kazetariren gogoetak biltzen dituena. Eta gero, bigarren partean Euskal eraginen egoeraz eta etorkizunaz zer garagu, nor garagu, zer nahi dugu eta proposamenak. Aipatutako Tom Rosenthal honek duela lau bat urte gutxiago, emandako Atalantan emandako hitzaldi batean hitz egin zuen kazetaritzaren etorkizunaz. Eta berak hasi zuen hitzaldia galdera honekin, ez? Digitalizazioak egoera hobea edo okerragoa ekarri aldiko. Eta isilune bat utzi ondoren biak. Eta nire bat nato. Alde batetik industria asko, ekonomikai asko desagertu egin dira eta ondamena izan da. Albizteak ere mehetu egin dira. Kalitatea ere paperean eta zaren nire ustez baitere eta hor da jaitze egin da. Baina hala eta guztiz beste efektu positiboak ere ekarri ditu eta zentsu dira. Aukerak ere biderkatu egin dira. Zalantzarik. Fenomeno berria sortu dira, ezer ez da berdin, lanbide honetan. Duela 10 urte, duela 15 urte zegoen egoerarekin alderatuta, ezer ez da berdin. Lehen komunikabideak nolabait esaten zituen jendeari, izan konfiantza gurengan nolabait guk daukagulako egiaren esanki bat edo. Orain jendeak eskatzen du, erakutsi da zuk niri, zure informazio iturriak zentzu diren, guk hori ziniztu atzateko. Audientzari entzune egin behar zaio, eta Rosenthal esaten zuen, industria hau pikutara bidali zuen berbera izango da salbatuko duena. Aipatutako BBC-ren report hori, txosten hori, ehunka profesionalen gogoetak biltzen dituena, duela pare bat urte eskaz, egindako justu urtarrian. Eta baita ere digitalizazioaren fenomeno ez. Beste ikuspuntu batetik egin zuten gogoeta, nire ustez kritikoagoa zentzu askotan. Digitalizazioak ekoizpena eta banaketa egia da, demokratizatu egin, baina desberdintasun informatiboak ez dira desagertu. Hale gehiago, eten digitala deitzen dena, bertza digitala deitzen dena, handitu egin da, zaguntzuk zen aldegai konparatzen diren. Eta enpentzen zuten norbitz joko bat egin ez, the voice of God is not good to people who are not believers in the news. Hau da, komunikabideek zeukaten templu hori jendeak kuestionatu egiten du, eta hori fenomeno positiboa da. Aldarrikatzen zuten bestelako balioak, lehenetzi behar zirela, kalitatea ez da zen beste kantitatea, irekitasuna, unibertsitatea independente izatea eta globalitatea baina lokal newsen bai. Oso kontu interesgarri da eta bat ator nolabait komentatzen ari garen fenomeno hauekin, eta tokiko komunikabideen garrantzia. Jendeak hori erantzia duen kazetaritza sarituko du. Horixe azpimarratzen zuen txosten honek. Azaltzea, ikertzea, kontu eske biltzea, agintariek, gobernuei eta zer garagu, nor garagu, zer nahi dugu, hemen estatistikak ematerako fokua non emaitzakan. Bi ikuspegi, Euskal Erabideak ardatz hartuta, fokua edota erratatu oso. Lehenengo eta ben zertzela da bat, Euskaraz, dauden unionetan Erabideak ekimenek ateratako azken urtekari, egon da, dira Euskal Herri osoan. Euskal Estunak, gutxi gora bera, 8.000 inguru, 16 guzti gorakoak 7.000 inguru gero guztira. Audientzia metatua zifrak aldatu egiten dira, 1.000.000 inguru. Izan daiteke Euskal Herri osoan, komunikabide guztiak kontuan hartuta.
kazetari euskaldunak sektore pribatuan ikerketa taldeak emandako dira, 640 ziren duela 6-7 bat uste. Orduz geroztik ez da alako zenbaketa zehatza egin, komunikabide asko direlako eta aparte, EITB-en dauden langileak, iaia mila, ez dira denak kazetariak noski, eta ez dira denak euskaldunak horrek, teknikari daude, ingeniari daude, eta hori da, aurro bat erretratua. Ekimenetik hartutako datuak dira, hor dituzu egin dago eta menzortzi komunikabide nola banatzen diren, aldizkari dira nagusi, erratiak, prentzaren barruan dira 11, baina hor kontuan hartu duzu prentzaren formato daukaten hitza izeneko, erraniko kronika eta telebista 11, edako asko dira tokiko telebistak. Horren kasu grafiko hori nola banatzen diren edabide horiek. Eta hemen, lehen epatu den fenomeno bat, baita ere biruzuz oso garantzitsua dena, zen den jabego, eta hori ikusten duzuen bezala, ekimen sozialeko edabideen dira nagusi, gero publikoa daude eta gero pribatuak. Publikoak asko gutxiago. Beste fenomeno bat, eta epatu dugu nola osak aldatzen diren, eta ezer ez da berdin, sarean bizitak ikaragarri hasten ari dira, ikaragarri hemen 2011ko datuak dira, 2011tik 2010 bitartean, pasaden azarrokoak dira, eta ikusten duzuen bezala, goiko marran agertzen dira bizitako kopuruak, 2 milioitik gora, eta gero erabiltzaileak. Eta etengabe goraka doan fenomenoa da inolako zalantzaria. Diru laguntzak. Gai, klabea da, ardatz, hemen ikusten duzuen bezala, nola joan diren diru laguntzak azken urte hauetan, nola izan zen piko bat kursuski krisi garaia, eta gero nola estabitzatu diren, gero aparte, itxasoka aipatu duen banaketa zelebre horiek nola diren, eta nola aurkortu egin diren, eta hori gainera urte batutarako ematen diren. Horien fokua irekita, konpara aurreko datuekin geldituko bagina, oso ona zen, baina apur bat gehiago irekita fokua, konpara ditzagun datuak. Adibidez, paperiko kaseten edapena. Edapena, esan edu, salutako aleak, ez irakorreko puru, salutako aleak. Horre, OJ-ko datuen arabera, berri eta OJ den estimazioa da, 12.000 ale inguru, uneko bosta erez, konparatuta beste onkarekin. Hemen berriz, papereko kaseten edizio elektronikoen bizitak, konparatuz gero, sartzen dira berria, beteritza eta naiz.eusen beste herriak euskaraz gutxora bera izaten dira. Proposorik handitu egiten da zertxo bait, eneko sastira ez da iristen. Irratiaren kasuan baita ere hemen fenomen hori agartzen da, hor Euskal Irratia, Gaztea eta Euskal Herria Irratia, hemen ez daude sartuta hor CIESek emandako datuak dira, hainbat eta hainbat tokiko irratik CIESek ez ditu bat kontuan hartzen, zertxo baita handiagoa izango da. Eta iparraldeko datuak hemen ez daude jasota, hemen CIESek ematen dituelako erkidegokoa eta nafarrokoa. Eta, telebistaren kasuan, zer, pantalako eta konparatzen bali badugu, ETV bat eta ETV3 hor, hemen amaika telebista eta beste baten herri telebisten edo ez daude jasota, eneko 2,2. Beraz, hori dira baita ere, datuak ere, kontuan hartzekoak. Ez da, amaitzeko, proposamenik. Ezinbestekoa da, zenbait ardatzen irustez kontuan hartzea. Kalitatea bermatu egin behar da, lehenetzi egin behar da, berrikuntza teknologikoak ezinbestekoak dira, prestakuntza baita ere, formazioa, metorkliniko profesionali behiratuta baita ere, ezinbestekoa da. Elkarlana sustatu egin behar da. Bi bertan badago jardunaldi bat, hain zuzen ere gai hauen inguruan, diru laguntzan dola banatuta, eta bertan daude, eta ere, gomidatuta, hizkuntza politikarako sailburu hortzako ordezkariak. Itun berri baten bila eta horixe behar dugu, benetan. Estrategikotasunaz
ohartu eta ohartarazi. Konkurrentzia libreak hile egiten gaitu. Hor ikusi ditugun grafiko horietan, hor nolabait sustapenik gabe euskarazko prentzak ezin du iraun. Ez eguna sortu zen garaian, eta ez oraindik ere gaur egun. Arroketa berria behar da. Hain zuzen, erregulazioako berriak behar ditugu euskarazko komunikabideak sustatzeko eta bultzatzeko. Erreferentziatasuna landu egin behar dugu, zalantzarik gabe. Audientzia ardatz izan behar da. Bere gaitasuna lortu ere oso komplikatu da, baina horretan jo behar dugu. Diru laguntzak ongi daude, baina baita ere diru laguntzen aurrean morrontza ere algertzen da, edo algerteke. Diru sarrerak diversifikatu, ez bakarrik elditu, goitik, jaurlaritzatik, udaletzatik, foru aldunditatik, etor daiteken diruarekin baizik eta arpiditza gehiago landu, beste nonbaiten diru sarrerak ere bilatu. Gertutasuna, jakina globaltasuna ere bai, elkarren osagarri dira. Eta amaitzeko gogo eta etorkizunari aurre egiteko bestelako pentsamolde eta baliabideak behar dira. Zalantzarik gara. Makinagari egibolio zaharra batzea alperrikako jardunbidea da. Kasetaritzak badu etorkizunik, zalantzarik gara, kontalari onak eta baliabide aproposak behar dira. Historia interesgarriak, jende interesgarri gaitzen.